Ni beraz nire izena da Pantxua Etxeguen, ni Baxena Bartajaniz, sortu niz baserri etxe batean, Ibarne Borda izena zuen etxe batean, nire aitamak laborariak ziren, etxetierrak ziren, eta beraz, bon, nire egan ezake garantzitsuena enetako, tipi-tipitik eskuaraz mintzatu nizela, eskuaraz bizi izan izela ene aitameri esker, eta azkenean txantza ukan dutela, bai, ahal bezen bat eskuara atxikitzia, eta ere guai memento honetan transmititzia ene aurrek. Beraz, Baxena Bartajan iz, komerzio ikasketak egin ituen, astapen batean, gero merkatal ganbaran lan egin dut Baionan, eta gero eskual ikasketa batzu ere segitu ditut Baionako fakultatean, eta horren ondotik, bidaia hori guzien ondotik, orain eskual kultur erakundean lan egiten dut zuzendari bezala. Bai, eskual kultur erakundea duela 18 urte sortu zen, Uztaritzen kokatzen da, hori Lapordin, beraz 15 bat kilometra Baionatik, eta eskual kultur erakundearen egin beharra da, alde batetik eskuararen eta eskual kulturaren alde bermatzen diren elkarten laguntzea, beraz laguntzea bai diru aldetik badituzterarik sorkuntza, formakuntza edo edapen proiektu batzu, baina ere laguntzen ditugu eguneroko urratsetan, ordena konkretuki adibiz izaitena alda, taula zuzendari baten atxemaite antzerki talde batentzat, edapenean laguntzea musika talde bat edo elkarte bat, beraz, konkretuki laguntzea, 110 elkarte baditugu egun memento honetan kide direnak eskual kultur erakundean. Gauza bat biziki garrantzitsua, Frantziako estadoa, kontseilu orokorrak, regioak, ere Akitaniako regioak, eta bereziki iparraldeko herri udaletxek handienek, gehientsuenek laguntzen dute eskual kultur erakundea. Eta erganezak ere baditugula ere gure ekintzak eramaiten ditugunak, eman dezagun ondare sailan, balorapen kulturalean ere, gure xede handi bat badugu transmisioarena, guetako biziki importantea da eskual kultura helaraztea, transmititzea gure haurrek, gure belaunaldi berriek, beraz hori xede handi bat da, eta gero badugu ere gaur egun beste proiektu handi batzu eramaiten dituguna bizpairu urtez, adibidez kantuketan programa bat eraman ginduena eskual kantuaren inguruan, eta orain batek mila programa baten barnean, besteak beste erakusketa ibiltari bat, moderno bat, ekoiztu dugu, prezeski zabaldua dena eskualduneri, baina prezeski ere eskualdunak ez direneri ere eskual kultura ezagutarazteko, bai eskual egian bizi diren eskualdunen kultura, baina ere munduan gaindi bizi diren eskualdunen kultura kondatzen duen erakusketa bat da. Ni izaniz duela bi urte ukandut zuertea joiteko leheni San Franciscorat, gero izaniz ere Genon eta gero Boizen ere Idaon, eta gauza bate biziki markatu nu lehenik bereziki San Franciscon, ha joan izelari, bon, betidanik egia da, badela hemen eskualegian, bai, diaspora han, diaspora harat, baina, biztan dena, horre beti bezala, biziki garantzitsua da joaitia jenden ganat, eta ikusteak nola bizi diren han, eta horre biziki markatu nu, zeren ha, joan izalarik, San Francisco beti horretuko niz igande batez, egiten dute apairu handi bat, anitz-anitz eskualdun biltzen da han, bereziki iparraldekoa dira gehientsuak, eta anitz-anitz Baxena Bartajak, kuntxean ibezela, eta horre biziki markatu nintuen eguerdi iria zen, eguerdi tardi inguria, ez ginen horreino jaten asiak, aperitifan ginen, eta memento atez entzun nuen eskunta ezker, jendia eskuaraz mintzatzen, jendia hasi zen kantatzen, eta hola, eta egiten nuen, bara ze debru, ene errian, tenore honetan berian, hanbeste entzunen niena jende, hoin ederki eskuaraz mintzatzen, hoin gauza hunkigarria partikatzen, eta horrek egia da, biziki markatu nintuen, lehenik atxeman benituen, han jatsuko, prezeski, familie batzoko jende batzu,
gero mintzatu nintzen haiekin, eta horre biziki hunkia izan nintzen. Eta dinintzen gileat, eganez, bai, dudarik gabe, guai badakit zer den diaspora, bereziki ikusi dut, hango jenden atxikimendu izigarria. Biztandera jendek anitzan lotia dira hizkuntzari, kantiari, dantzari, bestia beste, baina bada hori bano gehiagoko zerbait. Bada bihotza mintzatzen zela, behar da gu bano gehiore ono eskualdun bezala eskual bihotza badute, eta horre biziki markatu nintuen, eta hortakotz, guai, beste gizateat ikusten dut ere diaspora, biztan dena badutela beren atxikimendua egunero egiten behitituzte apairuak, egiten dituzte dantzak, egiten dituzte kante, oden egiten alda, bai, hek tradizioan bizi dira, bara nik egiten aldut, bai, tradizioa bano gehiagoko zerbait badute, eta guetako jajo behar dugu izan, fiertasun bat behar dugu ukan, jakitia ere, bon eskualduna badirela, ere munduan gaindi, badutenak atxikimendu izigarri bat, eta gaur egun ez da guti, bihotzez eskualdun izaitia, eta netako nik horrek nu biziki markatu, bihotzez eskualduna dira, eta bihotza mintzo delarik, ene ustez gure bihoz guziak mintzo dira batian. Eta beraz, hori nien erran nahi, buskat, ene lekukotasun bezala, harat joan behiniz eta handik gileat egon zesen ditu dutan. Mezua da, nik segur naiz, gaur egun eskualegia mundu guzian dela, ez dela bakarrik hemengo zazpi provintzietan, baina mundu guzian zabaldua dela, zeren eskual munduak ikin batien oesten erranduta mezeranik maite ditut aipatziare eskual bihotzak. Eta beraz, eskual bihotz hori guziak munduan gaindi dira, hedatuak dira, ene ustez denak bateratzen dira, beraz, nik erran ezakena da, gaur egun badugu ere, nunbait izigarriko suertia, besteak beste, teknologia berriekin, internet bezalako tresnekin, elgar hobeki ezagutzia, hori ez da aski. Baina lehen kontaktu bezala, biztan dena, biziki garantzitsua direla ere teknologia berriak, eta nik uste dut, ema dezagun eskual munduak erakusketa hori, batek mira eskual munduak erakusketa hori, gure xedea da, heldu den urtean berian osoki internet munduan sartzea, beraz horrek parada emanen du ere munduko eskualduneri ezagutzea beraz erakusketa hori, beraz ene ustez beti bezala egiten ditugun gauza guzia dira ere beti kasik aitzaki batzu dira. Eta aitzaki handiena zer da? Da elgar hobeki ezagutzia, elgarrekin kurutzatzia, eta nik beraz gomitatzen ditut, biztan dena munduko eskualdun guziak gure ganat etorzea, gu haien gana joaitia, eta ahal bezen bat urte eta urteetan, menderen mendetan, egundainokora, jakin dezagun ere, giren tokian eskual kultura zer den, zabaltzen munduan gaindi, eta uste dut hor, denek badugun zer egiteko giren tokietan, izan giten hemen eskualegian edo San Franciscon edo Argentina edo Uruguayen edo beste nunai, beraz, azkenian, bai elkartu behar dugu eta jakin behar dugu denek gure bihotzen taupada guziak munduan gaindi dabiltzala, eta horrek ene ustez izigarriko xantza maiten dauku ere, bai korki zabaltzia eskual herriaren eta eskual kulturaren irudi baikor bat munduan gaindi.